Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu pixkat, aurrekon ikusi genuen Nextcloudeko fitxategi eta karpeta atalak edo lantzeko aplikazioa, eta guen gontan ingo duguna pixkat gehiago sakondu, nola partekatu ditzazkeun azken elementu hauek. Orduan, aurreko bideogidan azaldu genuen pixkat espazio guztien nola zan, eta guen, azalduko duguna da hemen ditegun ikono batzuk, hemen ikusi alde batetik partekatzeko ikonoa, karpeta hontako partekatzeko ikonoa, eta hemen hainbat aukera gehiago zabalduko izkiten 3 botoi. Baina nahi zen ezkoz baita ere, posible dut hemen klikatzea nahi duten karpetak, eta hemen irekiko zait ekintzak izeneko aukera bat, nun posible duten karpeta hauek mugitzea edo kopiatzea, deskargatzea de bai edo ezabatzea. Eta etiketa bat jartzea baitaren nahi izan ezkioz. Aurreko bideogidan ikusi genuen etiketak zertarako zen. Orduan, hemen diken lan indezaket, baina goazen pixkat ikustea hemengo bi botoi hauen funtzionamentue zein dan. Esan baita ere, eskubiko botoian klikatu ezkioz, irekiko zizkitela hainbat aukera. Justu eskubiko botoia eman ezkioz, irekitze izkit, hemen 3 botoi hauekin irekitze izkiten berdinek. Orduan, nahiko banuke berri zendatu erronka o karpeta hau, berri zendatu eman eta listo. Berri zendago hemen, mugitu do kopiatu nahiko banu de bai, deskargatu de bai eta ezabatu de bai. Orduan, aukera igual importante badakeu hemen xehetasunekin, alde batetiken iruzkinak jartzeko karpeta horri, ikusteko ze jarduera edo ze ekintza indien eduki horrekin, botoi honi emango nioke, eta azkenik igual importantena edo gar interesatzeguna ikustea izango litzake partekatzearena. Hemen ikuste deun ikono da, hemen azaltze zaigun hau. Beraz, edo hemen diken posible deu horrea jutea, edo botoi horri eman, xeetasun eta jun, eta aukera hau. Hortan, nahi da zuen bezala. Orduan, nik nahiko banu, adibidez hemen gaude ikast odeian, nahiko banuke karpeta hau, karpeta izan edo fitxategi bat izan, berdin da. Nahiko banu, hauetako karpeta bat norbaitekin partekatu, fitxategi bat, fijatu hemen ikono azaltzeitela katearena, orduan partekatuta da norbaitekin, eta bai ikustea zeinekin daun partekatuta, irakasle batekin eta bere ikaskide batekin. Norbaitekin partekatu nahiko banu, ikastetxeko norbaitekin partekatu nahiko nu, hemen bilatzaileen jarriko nuke dagokion nire ikaskidea, imaginatu dela froga 10 izenekoa, aukeratuko nuke, hemen azaltze zait, eta nik hemen posible dut baimenak ematea editatzeko, baimenak ematea birpartekatzeko berak edo kendu, edo baita ere posible dut ikusteko bakarrik partekatzea. Kaso honetan partekatuko editatzeko baimenakin. Beste ikasle batekin zerbait partekatu nahi bali mat, adibidez 3. zeakin, posible hemen birpartekatzeko aukera eta editatzeko baimenak ematea, adibidez. Hemen ikusten zuen bezala oso erresa da, ikasodeian gaudela, ikasle batek beste ikaskide bati zerbait partekatzea. Eta hemen azalduko zaigu guri partekatuta daun ikon hori. Baina nola ikusteu besteko da, ni partekatu edo froga 3 edo froga 10 partekatu diot eduki bat, eta nola ikus dezakete berak, nun atzi dezakete berak artxibontara, nundiken. Orduan, ostalako, hasiera junezkeoz, erabiltzaile guzti dakeu shares izeneko karpeta bat, nun azaltze zaizkiun gurekin partekatutako artxibo guztiek. Orduan hemen, froga 3 edo froga 10 erabiltzaile gisa sartuko banitzeke, shares izeneko atalontan azalduko litzeke partekatutako fitxategi guztik. Gero posible honekin, eskubiko botoiai, mugitzea leku batea edo bestea, gure shares karpeta hau ez zakarrontzi edo zaborrontzi bat ez bihurtzeko. Ondo legoke txukun dagokion lekua muitzea.
Bale? Hoi izango litzeke txukunera. Bestalde, hau beni posiblet irakasle batekin partekatzea, adibidez, imaginatu ikaslenek nahi duela partekatu fitxero hau irakasle batekin. Dau beste odeian dau, ez da ikas odeian, beste odeian dau, eta biak federatu da daudenez, erabili behar den izena, irakaslearen erabiltzailea jarriko genuke, jarriko luke kasuntan irakaslek, eta arroba, eta izango litzake sintaxia, jarriko genuke dominio osoa, da, ibalerdi arroba odeia.tolosaldealh.eus, bale? Hemen daukezu erabiltzaile hori, eta partekatuko zenuke erabiltzaile horrekin fitxero. Bai, erabiltzaile horrek batek, nola esatiten, nei norbaitek beste federazioko, beste odei batetik nei zerbait partekatzek ez du esan nahi zuzenik onartu behar detenik. Bai, hortarako hemen gora nik uste zuen ikonontan, nik irakasle bezala sartzen aizenean hemen eukiko botoi gorri bat. Eta botoi gorri hortan azalduko zait norbaitek nirekin partekatu nahi duela zerbait. Bai, orduan izin behar dut, horre sartu, jakinarazpen horta, hemen ez zait azaltzen, nire erabiltzaileekin sartu beharko nuke, bai, hemen, ez dugu partekatu, txuna garri. Lehendiken partekatuta zeola, nik uste orduan horretik ez da atea. Eta hemen azalduko zaitek ikono gorri bat eta onartuko nuke. Bai, eta nik nun ikusiko nuke partekatutakoa, lehen esan da bezala, shares izeneko hontan, azalduko litzeke partekatutakoa. Bai, hemen kasu hontan, beste federazioko ikustea hor sintaxi zein dan, ez? Bat is3.frogabik, eta gero, arroba ikasodeia.tolosaldealh.eusek nirekin partekatutako fitxategi bat. Eta holaxe azalduko litzei guke. Baita hemen, lehen esan bezala, baimenak editatzeko, birpartekatzeko eta bar. Eskerrik asko.